Utzi, eta bueno, lehenengo kosinatzen hasiko gara, eta gero kontu kontari izan bezala, eta lehenengo prestatu behar duguna zurrukutuna. Lehenean lagun batek esan zidan, nenekok esan zidan, egun ematean zurrukutuna egiten duzun, eta ez dakiz zer, da, bueno, gaur ringo du. Eta bueno, zurrukutuna esautzen ez duzuenentzako azkenean da, baratxuri edo berakatz sopa bat, makaiagoekin. Osagaiak azkenean, baratxuri sopan berdina izango dituen. Baratxuria, hemen pipertxorixeruan aragia daukat, tomate saltza pixkat baita, eta gero oliba eta ogia. Sopak ogia, o pistola ogia, o garai batean, eta nik enekin da Euskal Herriko zerbait dela, sopakua. Ez dela, hemen dekapo ez dela... Ez dago, hemen bakarrik. Guk erabiltzen izan dugula bakarrik sopak eta, bueno, lo ditzeko, tripa betetzeko, horako zerbait. Eta gero, gainetik, bueno, gero aukera dago, batzuk botatzen diete beste batzuk ez, arrautza eskalfatu bat. Ja, behin egin da daukagunean sopa hori, baratxui sopai botatzen digun moduen arrautzak puskatuta, hemen ingo duguna da, sopan bertan, lau arrautza botako ditu, lagunentzako ingo dugu hemen. Ja, de lujo. Hori ja da, dirua zegoen etxietan. Arrautzakin eta... Arrautzakin, bakaiagoa eukingo zuten, lehorra, zintzilik eukingo zituzten batzu. Baina, eta pipertxoixeruak eta bartxuik eta hori bai, oliba banik lujo izango zen. Orduan, txerrik antzakin egingo zuten. Igual, olioa izango zen. Bai, eta arrautzaia, arrautzak... Arrautza saltzeko. Saltzeko. Kontu hori jakingo jozutanak. Bueno, entzuna, denak ezela. Bueno, baina lehen garai batean nola nejuten zan dana, ez? Entzun da, ero kontatu da, ez? Bai, klaro. Gentia gehienak analfabeto Zorien ez dugu bizi hori, ez da? Ez. Bane, orduan, bi aukera. Bietako batek ogia fin moztu behar du, eta bestiak baratxuriak zuritu. Bale. Zeinek egartzen za. Batxuiak, ez da? Bale. Hauek ur berotan jarritut beratzen, eta gero, holan, ez da, Zimberri horrela. Zuritu eta ero xerratan moztuko. Bale. Handako zu laban txiki bat, eta ni bien bitartean, ogia sopakua nik ustut erdiakin nahikoa izango dela. Bitu gaur gaina behiratut sopako ogian ja historia pixka nahi nuen jakiteko. Eta, bueno, dala, ez da ogi normal izaten dela, pixkat sakona mami gehiago izaten duena, 200 piku gradutan sartzen dute, eta azkenean egiten dena goitik okinan arabera gehiago ero gutxio berstu, eta ero geratu behar da niko lehorra. Eta honena da, sopak bere, tripa, nik uste dut hau izango zen garai batian, bezperako ogila, lau bostugunetako ogila. Seguru. Gaur egun erositen dugu ontako, baina garai batean izango zen ogi lehorra. Gorritona panadera zen eta beha beti ogi zarra jaten omen zuen. Bai, Ogi egin berria txarra zelako. Hori izaten zuen? Eta beha ogi egin berria, beti ogi zarra jaten zuen, aurreko gunekoa. Berak bihar jako zuen gaurko ogila. Hoi da. Bueno, alan garai batean, bihar gaurko ogia normal asko oso goxo goten zen. Ez da gaur egun bezala goizian erosten dituzu ogi batzuk eta atzalderako bai, atzaldera ezin dira jan. Baina orduan nik basarriko ogi bat erosten duzunean urrengo gunien behar asko goten da. Oso goxoa, ez? Lehen esan duzu, ipuin kontatzen aurrak ero helduak. Aurrekin normalagoa da, baina helduekin zer moduz da, ipuin kontalari hitza nola da? Normala ere, ez da? Bai, eta jendia animatzen da? Bueno, bakizu horre, aurrak animatzen dira, pixka trampa da, aurrak askotan eramate dituzte, ez da? Nik onartu behar du, jun izan nahi zenean, ni egoten naiz nire aurra baino atentzio gehiago jartzen, eta adiago eta gustolago baita, eta jun izan naiz behin baino gehiagotan, umekin. Ez dago ezer aurrentzat bakarrik, helduentzat bakarrik. Segun, zu berdin ezberdin hitz egiten du aurrekin edo helduekin, eta aur koskorragoekin edo aur txikiekin, ezberdina da, behira... Eta kontu berdina kontatzea izkizu batzu ero beste? Segun. Azkenean, helduentzat badira batzuk, nola baiteko beste ulermen bat izan berzula, edo... Baina, bueno, azkenin... Nik uste da kontatzeko modu bat, edo zerbait kontatu nahi behiek, horrei kontatu dio, ez? Orduan, ni ez dut berizten gehiagirik. Berizten dut kontatzeko modua edo ze gauzak zertaz hitzein nahi dutan, horren arabera. Orduan, helduentzat igual egiten dut beste gauza ez da serioagoak edo
ez? Eta igual luzeagoak baita, ze aurrak azkenean, aurrak zenba denporan izan aldituzu hor, adi, Segun, txintxo. aspertzen baitzuk, igual minuto bat ez. Hori da. Dena, helduak bezala. Ze hori nabarituko zendun, inoiz egon kontatzen, da ja umegaz ekusian, ja, honek ez daude ondo, ez daude gustora. Guatzen, baina orduan problema, hombre, hor badago atentzioak, baina azkenin aurralduak bezala, aspertzen bada, ez da horrak ez dut xumulatzen, eta helduak bai, ez da? Helduak gane egon iten gara, aspertzen haze txapa sartzen ez lokartzeko aleginak da. egiten, ez da? Eta aurrak egin gambio, paso egiten dik, itaz, ez da? Orduan... Eta hor badaukazu trukon bat beraien arreta erakartzeko, ero... Bai, ez aspertzea. Segun, ara, behin guatzena, urtia. Astigarra, egon kontatzen. Zegoizen nizuen, ahora, da ez hain nintzen, historia kontatzen. Eta aurra dena, kasuik ez. Bakar bat ere ez, zora, aurra ez izan. Eta denak, teoren, gorrotazuk teo urrutikan. Teoren ezagize gau, nintaz paso egiten. Eta zen hemen, estrategia gorren. Eta zer esango betza azten baina ez, atentzia harta, atentzia bai. Segundo batzuta maen gero, paso egiten berdin. Azkenin paso egiten baita, paso egiten, ez da? Baina, hasi nintzen, hemen kontate behar diat, arma de destrucción masiva, atea behar diat. Eta kontatu nian, hasi nintzen kontatzen olako bado historia bat errentien bildua, baina Euskal Horrezan. Beñarroen historia olako historio krudel bat. Eta zer esan gabe, eta arrente hor bate, buelta bate du, beste, eta ipuinen ardian denak atentzioan. Horretzen, ostras, ze ipuina dago, ez da? Daneko hola krudela. Bai, eta horrekin horrekin horrela. Bai, guztatzei erdon... Beñarro, da arrenteko basio bat. Bai. Amak semia hil, aitari jaten eman, eta gero semia berpiztu eta gurasoak akatzitxu arrabe izan ezik. Guro mozu da. Eta? Bago beste berzio oinatin suabeago, ez ditu gurasoak hiltzen. Baina amak, orain zukaldatzen egarela, gaina proposa. Etortzen eskolati zebia nahi arraia. Eta orduan, esatio Pepito eta Pepita dan. Errentikoa da, Beñarro eta Gatxali. Eta esatio, jas, bai, xerratan. Eta esatio, jar zaitez, igo zaitez hemen mailan, sukaldeko mailan. Ez du nahi. Bestela hilko zaitut, eta jartzen da. Mai dazu beso bat. Ez du nahi, bestela hilik egingo zaitut eta beso bat ematen dio. Gero beste besoak gaurela joaten da txikitzen gu bezala, orain batxu hila, baina semia. Eta euro kozinatu. Hoi da plater bat, kalderete bat ingo zuen. Kalderete bat ingo, hoxe bai, garai bateko, plater tipikotan anastu gazuelan eta ura bota eta listo. Arkumia olako bat izan berrean, aurra. Aurrakin. Semia. Eta hori dago... Eta olako ipuinak ere badaude. Hori dago oso penintxula osoan, dago. Euskal Herrian ere badago Naparroan beste berzio bat, Portugalen Opirolito dizena, Valentzian uste Marieta eta alako zerbait du. Bai, penintzula osoan, Zaragozan ere, Burgoseko neska batek esaten zen bere eta kontatzen ziela Pepito eta Pepitaren historia. Eta berzio antzeko esan, ez? Bai, baina amaieran ematen ziren aitari hori arbol batean sortzen da. Aitari ematen zion udare edo sagar ustel bat, amari ere beste sagar erdi ustela, eta bere arreba emaitetxoari alako saski bat bete udare. Behan kuriosa da, behira, hor fruta agertzen da, normalean frutak agertzen dira lekuan lekuko, ez da? Udarea dela, hemen opikua edo sagarra. Izenetan opikua da edo udaria. Baina errenteko berzioan naranja atartzen dira. Naranjak hemen? Naranja. Eta Portugaleko berzioan ere naranjakin da. Bai, bota berra. Eta esate, ostras, kurioso da. Bai. Portugalen eta Euskal Herrian. Eta arrenteian. Eta zu kostoren zeinekin ibiltzen zera kontu kontari? Aurrak helduekin, sadin tarte horren. Denekin. Ze gaur egun badaude, esaten dira, bueno, ni bintzat herritara eta etortzen dianean, zazpitatik, bostetatik seietara, 3tik 6 urte artekoak, eta gero 6tik 12ra, tarteka holan, beratzen dira pixat. Noski, asko tantokatzea, eta hori izaten da, bueno, kriston gauza, 3 urtekoak, 8 urtekoakin, eta hori ezin eskoa da, ia azten maiz, bi aur balin baitu bate irukua eta beste 8 urtekoa, ez daike.
berdin hitz egiten, ez da, ezberdina da. Bai. Ba, ipuina kontatu gara dituk, baina hori beharren daudela 30, 40 haur, eta 2 urtetik 8 edo askotan besoetakoak, eta ez, ordan... Ez, aldala... Kaotikoa, baina. Bai. Unibertsoa nola sortu zen kaosetikan, hori da berdin. Eta ordan gustoren olan zeintzukin, eta gitzu berdin. Normalean, ez nire moldatzen, ez da, horrela 4 urtetik berakoa. Zoi ja komplikatua da, ez da komplikatuena. Bai, segia daño. Bai, txikienak. Horre ja bereziki landu behar du gauza asko, beste gauza batzuk eta... Horren lan berezi eskatzen du, netzat, ondo egiteko bintzat, ez da? Zia lanik ematen, Luis, barkatu. Makaia bat txikitu. Baratxuria horre, baratxuria jarriko du hemen boixe. Kutsi duzu, buru bat osorik jarri du. Gero pipermina, eta makaia ba. Hemen, gero txikitu ingo da bera bakarrik dena. Jetxingo diozua, eta hemen poliki pixkat ingo du. Eta lehen esan bezala, hau azkenean da, baratxuri sopa bat bezala. Gero, ogila botako diu, pipertxo izenuen aragia, hemen ondo erregoziko ditugu, eta ero guzti. Hemen daukat arraizalda eta ura, erdila arraizalda botako diot, eta beste erdia ura. Eta ura besterik espaldin bako zuen, ura. Eta bestantzien, arraizaldakin dana behin alda, baina bakaia bak neiko potentzi dauke bai. Eta emango dio saporia, lasai. Eta gustatu, nun gustatzen zaizu, kontuak areto itxi batian eserita danak, o... Ni asko gustatzen zaita antzoki ba. Antzokia ba, asko. Eszenario batean, horrela. Zua, eszenatu, goian zu eta beste... Ba, ni hori asko gustatzen zait, netzat, Punikoa zait, ni asko. Eserita o zutik? Zutik, eserita zakat pazientzerik. Ez? Hombre, askotan aurre txikiak eta eseritzea ez, bestela da esantzeik igande baiaz, ez da. Baina, niosu eszenario irudia eta eszenario batean egotea asko gustatzen zait. Gero, gertatzea liburutegitan eta dagoen lekuan, ez da. Eskoletan, gelan batean. Baina bestela, kontatzeko, edo gozatzeko. Pero berdin, egiten duk beste modu batea, Azkenean askotan ez dek aukeratzen lekua, esateitek hemen, ezta? Edo taberna batean, ere, segun taberna ja da mundu bat, ezta? Hoi da, anekdota zetetako mundu bat. Bai, taberna ja. Horre da zer gauza gertaiteke. Bai, taberna batean gainean jendia hori pixkat zerbait jartzen, da guztua. Hene laumate, Galizako laumate, saio bat amaitu eta santzioten, kanpon bat zeu tipo bat, hiri ez muturka aritu nahi zula, zerbait jipoitu nahi zula, kanpon bat honen zai. Ba, ez zitzai gauzatu ipuina, o...? Ostras! Elago Galizi. Eta eta tokatzen da, askotan, mozkorrak, edo jendea zagizen, edo... taberna... Umekin hobeto, kontu kontario hobeto. Ez, nahi, diotetzen hau. Ni Eibarren, taberna berdinean, sartu zen saioa bitartean, zegoen gizon bat mozkorra. Bai? Tarteko erdi lokartuta, esnatzen zen, eta zen, muy bien, eta iso, no, es muy majo el chico, eta iso, gero sartzen da tipo bat, hori erotuta, zegoen burutik ondo. Eta zer hori ez da horrela zaten, eta gizona, berriro esnatzen, dejala al pobre chico que está contando, esto que está zer jendea xixo, eta jendea tipo eta sartzea beste gazte bat dena, de puta madre, tío, zarra berriro, bai, que está, gizona asamblea. Realista izango zen, eta gero ari jarraitzea ipuina... Zerbeza bat eskatu nuen, itxein nuen, asamblea maitu arte publiko artean, eta gero jarraitu. Olako kentzuten dira batia, olako gertatzen. Hori izan zen oso graziosoa, niparreitu nuen. Bueno, eta tokatzea. Bai, tokatzen da. Problema, segun ze kontatzen eria izen, segun rekursak edo iki berritxuk, ez da? Guan nire nahiko tabernazalean ez, orduan, eta mundu ez ezagunan etzat, horran horrek laguntzen du. Igual beste bat entzat, igual ez dela enbeste biltzen horrela, ez, igual zailago da, edo igual segun ze ipuina mota nola kontatzen nahi den, igual ritmoa mozten dio, igual izorratzen dio gehiago, ez da? Segun ze kontatzen izan, bueno, ez da,
Ze ipuin mota kontatzen dituzu normala? Zeintzeko da, betiko klasikoak dutzen dituzu, ipuin berrik... Ni asko gustatzen zait ipuin tradizional kontatzen, asko. Gaina baute, beharra literarioak komplikatuagoa dira, zein behar ditu nola ez daite moldatu, ez da? Idatzi, irakurtzeko gina daude. Idazterakoan idazten dut irakurtze izateko, ez da? Baina kontatza beste lenguaje bada. Antzerkiak endut hori, Alfons Sastrek esaten zuen antzerki idazlea, eta biak idazten zuela esateko, ez irakurtzeko, antzerkia esateko idazten da, eta horren aldatzen da horre idazteko modua. Eta ipuinekin, noski horre inberrek nola baite moldatu, ez? Eta moldatu idazlearen estiloaren araberakoa, noski, alba da edo. Eta tradizionalak berez baute ritmo bat, ze kontatuak izan dira norbaitek bildu egin ditu, askotan gaizki, baina Euskal Herri bilduma asko ditugu eta berezgarria. Ez? Eta gero, ikin behar kontatu berriro. Klaro, referentzia da idatzizkoa, baina nin behar nola baite aurreko referentzia hartu, ez da? Horban, nola pasa hozkora. Baina, hor badaude, ez? Lehen entzundakoak lehenago zerbait eukin gozan, oie, berdinak, ez? Idatzizkoa daudenak haitu eta erostitzuzu izan, edo? Bat, beste. Hor daude gauza kuriosoak. Gizu ze kukubiltxo ipuina. Bai. Ezaguna eta barandiaren ikbildua dauka. Ipuina kontatzen hasi eta gure amak. Gure amona kontatzen zigun bat da kukubiltxoarena. Eta gure amona azkoitiarra guan. Bai. Eta da barandiarenek bilduta daukan bersio berdina, ze azkoitien bildua zuen. Eta aldatu itxezan asko, idatzitako barandiarenek idatzita zeukanari zura amonak kontatzen zuen? Ez, ia berdina. Orduan, baina nik banek ginen barandiaren irakurria eta asunta amak bat zegiela. Bersio berdina. Orduan, gertatzea orduan, ja bi referentzia dituzu. Idatzizkoa, baina justo amak kontatzen zuen. Eta hor, aldatzen da beti. Euskalkia da, euskaltegian ere gero, gaztelaniaz estandarragoa da, dena, baina euskeraz, duzu, hizkuntzarena da, ezin duzu euskalkia egin eta guztuertak gauz, azkenean batua, jagukitza egiten duguna da, baina Bizkaira joan da, edo iparraldera joan da, edo, duzu, zorionez, hori, batua dago. Bai, eta eskerrak, eta bai, ulertzeko gure artean. Hori, aukerra ikasi behar dute gehiago baino, ezta? Bai, hori. Baina, gaur egun telebistakin eta egizan, hori nire izeba eta ikusten zaie beraiek beti batua, baina, belarria egin daukate, azkenean telebistan batua entzutetik eta, moldatzen dira. Saiago egiten izango zen, hemengo batentzat, bizkaitar bat entzutea. Bai, bizkaitar bat ikasin behar du. Eta gu, errexea da. Behan gero daude hitzak ere, gero nahizta batuaz egin, baude eraltzen diren esaterako, lapikoa. Nik hasi behar zen lapikoa, zeltzea, beti atzatzen zait altzia, eta esatzu, euskeraz altzia, baina oso leku gutxitan altzen da. Guk eraltzen dugu, baina gero... Han lapikoa gehiago. Ordan esaten zu eltzea eta jendeak ez dizu ulertzen, aurrak edo askotan estandarra delako, eskolan ez dute ikasten eltzea, ikasten dute lapikoa. Orduan, ipuinak eta sukaldia badukate lotura bat. Beti. Sukaldatzea isilpean, ze gauza tristia, ez da? Nik ez dakit kosinatzen, nik beti irratiarekin kosinatzen dira. Nik pixkat oinak salduko izuet, hemen, ez dauke ikusi duzue, baratxuriak korritu ditut, eta bakaila bertan, eta pilpila altzeko bat, eta zaigu hor goxo-goxo, loditu da, eta indieguna da, ogila gero bertara bota, eta bota diot erdila ura eta erdila salda. Eta baina honek, boixe, behar du, garai batean gure amonak, aiton amonak, utziko zuten lan ez txapan iskina batean, ordu terdi goxo-goxo, baina etxean gaur egun 10-15 minutukin, honek irakiten hemen 15 minutuan, eina dago. Azkenean inbar zaiguna da ogia desegin, eta desegiteko hemen sopa lodi bat geratu behar da. Zorrokutun azkenean sopa lodi bat da, ez da, batxui sopa baino lodiagoa da. Eta gero, bukaeran, arrautzak bertara botako izkio, tapa jarri, gatzez eta probatuko du nola dagoen, eta listo, hau da. Bere beruakin ingoa, ez da? Bere beruakin hori da, men bertan, eta hau azkenean, plater bakarra, zurrukutuna jan eta gero ipuinak entzutea. Zein ja egun ordu
ordu honena zuetzako, ipuinak kontatzeko eta entzuteko. Hor badago, baskaldu ondoren, ero afaldu baino lehen, ero afaldu ondoren, ero janan tartian egon gara, otorduetatik aparte. Baskaldu ondoren, siesta. Baskaldu ondoren. Inoiz, gateko zitzaizu inorlo. Jo, behin zurrunga, no? Ez zurrunga eta gaina zaguna. Oie, kokerrena, dia. Euskara irakasle bat, behin ikaslek eta horre, eta derrobente, ze soinu hori ikusten dut neon dudan, zurrunga. Zuzo bat eman nion. Eta orduan, zein, ze ordutan gustatzen zio? Arratzaldean, 6etan, 7etan? Ez da, zut inoiz pentsatu. Ez da, ze askotan, igual, entzule bezala, ez? Bai. Ze bai, hoi badakizu gorputzak baitu bere ritmoak orduan. Bai. Goizia gorputzez nago eta atentzio gehiago, baina jaguna amaieran gorputza nekatuta dago eta burua nekatuta, ez da? Orduan, baina kasualez gauez entzuten da gustora, igual ere relajatzeko punto bat delako, ez da? Ba, pelikula bat ikustea bezala, edo irakurtzea bezala, edo musika entzutea bezala, ez da? Bai, puinak ere, bueno, pixkat relajatzen zaitu, ez da? Ematen zaitu beste pentsamentu batzuta, edo beste... Eta gaina ez duzu ez egin behar, bakarrik entzun. Entzun, lasai eta gozatu. Ja, hori da. Bai, ondo egiten moduzu. Egiten moduzu gaizki, igual ez dute gozatzen. Guk gaur obena ekarri duguna, ez? Ni hori esan ziaten. Obena ekarriko du lagunera. Obena bagizu iparraldean dela obena da kulpablia, ez da? Abai? Nekin. Bueno, esan dago, guazen ustea honi, 15 minutuz, ordu erditxo bat utziko diogu hemen, eta gu, ikusiko, oso lodiak eratzen nahi zaigula, ura gehituko dio gehiago. Salda ez diote gehituko. Eta fina badao, erresa, tapakendu, lurrundu ingo da, eta orduan geratuko da gune dugun testura. Eta hor bakoitzak bere gustua. Gustatzen bazaizu holan, zurrukutuna lodi bat eta holan, utzi lurruntzen. Eta sopa moduan gehiago nahi duzuela, ura bota, eta horrekin jokatu. Gatza eta bukaeran botako dugu, beti bezala, eta ero arrautzak. Eta bigarrena izango da niri gehien gustatzen zaidan pintxoa. Hori Hernanitik ikarriko dizuet. Oso ona. Ezin dut esan. Bale, gero. Era, nola pil. Itzen duen, Sei txura. Hemen, oin, izan dakoa. Buruko arrautza bat botako diogu, txuela bera. Eta... Jateko moduan. Ni iruditzen zatai plater bat, hau garai batean moixe pobrena izango zen, baina gaur egun kapritxoa da. Kapritxoa gau arrautzakin. Arrautzakin, hau da, zan da, zurrukutuna 2.0, no? Gaur egun. Hau bat ditu barko ziren. Noiz hasi zinen zu ipuin kontiolari, Ja, goratzen zara gutxo gara. 25 urte. 25 urte. Aurten, horrela, gutxo gara bera. Zazkenin. Eta, nabarik jozu gara hartatik ona, gehiago bero gutxiago... Horrein helduentzak gutxi, askoz gutxi. Kuriosoa da. Ez hemen bakarrik, guztietan, helduentzako, Ez dute ditzen, edo ez dago? Gelditu da... Zer aurrentzako modu zerbait gero bezala? Ahondiagoa. Baina, eta gaina aurreta gero eta txikiago entzat. Bai. Eia 6 urtekin, eia da PlayStationa. Ez, baina lehen hori, baina ez dakit, hori da fenomeno bat ikertu beharrekoa, baina gila da, saioak gero eta 5 urtetik berako entzat. Gero horrein egiten da ume txikientzat 0-2 urtekoa. Bai, eta 0-2 Bueno, badago ere, behin horrela zizenean, ni batekin adarra jotzet ikusuko agazenan, emakumea orduan entzat egingo izkitek hasi dira ere. Bai, aurra barruan dagoenean, jai puñak eta... Bai. Nola, ditzen zen, eraten abatzen zen bat. Bai, imaginatu, Leicester ez dut esango zertan, baina jai puñak ondatzen da jastentza. Bai, hori hola badoa, gero ja gizonai, aurra familia izan nahi duten, gizonai kontatuko iesu, eta... Izan bilei batera daudela, familia eduki nahian. Bilako ian da, zu esiri aldamenean, da, bueno, gaur kontatuko dizu egun ipuña. Bai, orduan, hor bai, badago, eta helduentza gutxillo, lehen egual gazteintzat, baina hor badago, non baite, badirudi bakarrizketak, dira helduentzat bakarrizketa bakik. Bai, humoretzu egiten dira. Hori, eta horretzat kontalaia, baina normalen kontalaiak hobeagoak izaten gara bakarrizketalariak baino.
Igual norbaitek esango du, hau. Hori bete esan. Ez egia da, ez berdina dira. Zera, modu ezberdinak, baina kurioso da hori. Ezta? Ni daramat 25 urte erantzuten galdera horri, aurrentzat edo helduentzat dira ipuinak, 25 urte. Bueno, garai batean, Kola mazte imaginatzen gehiago. famili guztientzat izango zen garai batean, ez? Hori normaltian zer lehen etxetan danok egiten zuen. Emakumea gizona nor izaten zen. Hori behin, Mendaron nengoela, eta gara batean Atletiken partioa maituta gero ipuina kontatzen, zen. Eta antzon, gizon batek, esan zian, guri kontatzen zigun amonak, baserrian bat ezen neguan. Ze telebizioak eta zer ez zegoen, eta amona egoten zen aurra zaintzen. Eta orduan bat ezen neguan, zeia iluntzen zuen. Goizu iluntzen zuen, han zutun duen. Eta han, historia kontatzen zizkiola. Eta gaina kontatu zen ipuin bat, ni banekien ipuin bat, eta bera beste gizon batekin zegoen, eta benetazkoa bezala kontatzen zuten larrian sorrien historia bat, ondoan zegoen etxe batena, botata, ja, etxu zarraua bota eta berri egin zutela. Historia guzti horiek gehienak benetan gertatu dago izango zian. Hoi da, leyenda urbanoak, horren gaurrun leyenda urbanoa ditzeia. Gaurrola deitzen dira, ez? Baina, ez? Garai batean esaten zen. Gure aitona Aranokoa zen, aitonetako bat. Bai? Eta arke gure ama kontatzen du. Bere gure amona kontatzen zizkiela azkaitikoa, alako ipuin marabillosuak, o zenicienta, guntxalakoak, eta enkanbio ipuinak ez, benetako historiak, nola neska bat, etxetik eta zelea zilea jota gero, eta zen berriro agertu eta alakoak. Baina benetako historia zen. Ezta? Eta ni dakizkia kontatzen eta hiru lau berzio, izere berdinarena, baina hori benetakoa. Benetako. Gorratik gabez ateratzerakoan hori Aranon eta kontatzen zutela. Bueno, honek? Baina polita da, ezta? Hau bezala. Polita da. Oso. Ipuinak, ze kontatzen, normal, beste herrialde batzuetako ipuinekin da gaia ibiltzen zara? Hartze dituzu, ibiltzen zara pixkat investigatzen, da... Ibiltzen beti zade hor, eta arpente esatek, kontxo, ez du bizkiat, ez da inungoak, inuitenak asko usatzen zezkit, inuit ipuinak, oso zurra biztadira asko, edo indigenak. Bueno, liburetatik eta holan? Bai, liburuak, no sé, nahiko nuke. Groenlandian edo... Olako historia bat kontatzea, daitu ez? Han, Kanadan edo. Bai, eta hor, zuk esan duzun alen, egongo dira bertzio asko, hemengoen antzekoa, baina, pixkat, moldatua... Asko ezagizu, esatu, bakik, azkenean zer da euskal ipuin bat, euskal ipuin tradizionala zer da. Eza, bere hori generaltasun, azkenean hemen kontatu izan den ipuin bat eta denborak ekarri diguna. Basa jauna eta gurea dira, ez? Basa jauna eta tartalo gurea dira, ez? Elogro bestena da basa jauna. Ez, benetakoa da basa jauna. Bestea da, azkenian hori txinatara esmatu zuten, gero azaltzeko. Produzioan merkia bazan. Baina polita da nola askotan antzeko personajea izen ezberdina dituen, ezta? Eta orduan hori gaur egun modan dagoen globalizazioaren kontrako botika bat da, ezta? Azten bagara izen anglosajoia jartzen denei, ezta? Personaje magikoiei, ezta? Mitikoak, askotan audiovisualetatik etortzen zezkiduna, pelikulak edo telebistatik, baina lekuan, badago, berezko izena, neza personaje antzeko izan, berdintxua, ez? Duendiak, prakagorria ditugu, ezta? Zergatik, baina gauza bera, da gauza bera, baina ez da gauza bera, ezta? Eta gaina bere izena dauka, eta orduan hori da polita, ezta? Eta beste batzu trash goitzen diote, eta beste batzu ezain zer, nahiz antzeko personajeak izan. Eta lamiak badaude hemendik kanpo? Hombre, lamia. Zeintzu dira lamia? Europa oso, lamia berdina. Lamiak baita? Eta izen berdinarekin. Bai, bola, lamia, bai. Bai, lamia esaten da kama erdeaz, bai, ez? Bai, lamia. Greziarrak eta... Bueno, hau ari da, pixkanaka, eta hemen azkenean dakustea, behin gorringoa gordina atera nahi du, zuringoa. Ikusi holan pixka dantza egiten badigu, baina honi, nik uste dut, ja, baitxo, hau, ez nola dantza pixkat egiten dion. Baina ni horrela takut, nahi dut holan pixkat fresko ateratzea lehorra baino. Ze gero gorringoa, hor kontua da gero gorringoa apurtu. Eta guztua ematen dio ere, beste guztua bat ematen dio, ezta? Bueno, hauxe, gelditu ingo dut. Azpitik, hartu. Raziotxo batea uniko? Bai. Goposaren ostean. Hau izango. Pizteiz berriro, venga, segi horrea. Eta gero ezin etxea jun, da gero bronka. Claro. Eta kulpa zeinena ezan. Kocineruana. Zorrokutan.
Bueno, zurrukutenak emako zurka anekdota, izenak inaz, zizun batek ero norbait izan. Zemendik kanpo ere, bala, eta ustut, erdera gaztelen asko iztegien ateatzen da, sopa de bakalau, zurrukutuna, zain nola izuten. Bai? Eta behin bat egin dezaiatzen hori. Baina hori euskal sopa bada, eta izena bea. Eta bakizu, ja, izazte euskaluna, zuek asmatu duzen mundua, ez da gizalako zen, baina egia da, ez izena bera, ez zurrukutuna izena bera, gaztelaniazko kutsa oskorrik ez daka. Ez. Ez da gizela, eta diskutzen, ez dugu guk asmatu, ez da gizeinak asmatuko zuen, ez? Baina izena behintzak guk bai. Bai. Sopaz da gizein. Hor daude batzuk eta ni euskal liburuak antzinakoak, 1800 piku, 1900 gutxikoak, eta bai agertzen dira marmitakoa, zekin uski, gero porrosalda, eta zer gehiago langu, zurrukutuna, eta holako beste hitzeko gurea, baina sopa tipika del País Vasco, no sé. Igual beste antzeko, beste lukutan antzeko izango zen, bai ipuinekin bezala. Darbada antzeko gozak erabiltzeia, baina izen ez horrenekin, ezta? Orduan, bueno, bau, tartalo, lamiak eta basajaun da bezala gurea da. Begi bakarra daka, tartalo sopa. Hala, eman, goiara tara dut, baina... Bagizu, paella bezala, Valentzian konjarakin jate dute. Nik etxean paella goiarakin jate. Na? Oka. Berua. Oka bakizu nundu jatorren, ez? Bai. 0 kills. Hola, 0 kills. Hori da, Deitzen zutela hor Japoniaren kontra ustot izan zela horrez, Amerikanoa, eta zenbat baja izan dituzue gaur da... Trena egiten eiziala, ominetan, nolako bat, ez da? Zenbat izan dituzue gaur da, gaur oka, eta oka zer da ondo, 0 kills, bat bez, gaur ez dugu galdu batez. Bai, bizkaitarrak, horizio, olairon. Olairon. Doria. Ai, eta baina, aliron. Olako zenbat hitz izango joan, hartutakoak olan... Ba, zurrukutena, errezeta ez da guk asmatuko denun, izena gurea da, eta errezeta zegoenek gurea izango dela. Seguro. Eta makaia gu izango ginen aurrenetakoak Goiko hasi. euskalduna bada, imaginatu, hortik hasita, gadena. Ba, atea kontua. Hau, gurea, ipuinak gureak, eta sentitzen du, baina Goliat ere gurea zen. Bai. Bai, Tubaleko tribukoa izango zen. Bai. Kertukoa, bertakoa, euskala. Abizena uste berde zabalgoitia bezala. Goliat berri zabalgoitia zela. Sansotegikoa. Sansotegikoa.